Arratsalde honeletatik, Baxen Nafarroatik eta ongietorri dendeneri, hemen ikusten duzu asteburuan udaberriko azoka ospatu dutela, gure emankizunean erreportaiak eta aktualitatea uztartzen ditugu eta berehala gai horiek. Itxasun Erlebeltzaren inguruko azoka egin dute asteburuan, xedea bere garrantziaz ohartaraztea. Baionan herriko etxeak araudi berria eman du plantan ostatu jatetxe eta denden terrazentzat, orain ostalariek eta saltzaileek 3 hilabete dituzte irizpide zehatzak errespetatzeko. Eta Donibanen Eloizunen, Jose Antonio Agirre Euskadiko lehen lehendakaria omendu zuten atzo, 75 urte Parisen zendu eta Donibanen ehortzi zutela. Erlebeltza zaintzea baitezpadakoa dela, una hemen itsasuko azoka hontan edatu nahi izan duten mezua. Gero eta gehiago badugu beraz eglearen beharra, batez ere garaiuntan beroketa klimatikoa hor dugun egleak laguntzen du hainiz polinizazioan. Laborarien munduan ere, zenta ekoizpenak egleei esker egiten dira eta gero gure eguneroko bizian oksigenoaren zat eta hainbat gauzaren zat, gero estia ekoizten dutelako ere eta estiaren inguruan sortzen diren produktuai esker ere gauza edekak egiten aldira. Erlebeltzarekin lan egiten duten 8 ekoizle daude Ipar Euskal Herrian, 120 partikular ere bai, kezkatuak erleak atera direlako jadanik. Hori da arazoak, negoak gero eta gozoagoak dira, beraz arazoa da egleak gero eta goizagoa ateratzen direla, eta kanpoan ez dute bortxaz behar dena atsemanen, eta hori da zinez problematikoa. Obe dira negu hotzak, nun eglea erlauntza bagrenan egoiten den, eta zinez gero beroa delarik eta arbolak fruitutzen hasi dilarik, hor dira normalki atera behar. Eta beraz, hortako da hor pixkat arazoa orain deia hasiak dira ateratzen, berdin hotza behitzetu jiko da, beraz hainitz hori hilen dira, maleruski. Ez da normal urtagilan erleak kanpoan joaitia eta lanian hartzeat uda baliz bezala. Eta beraz olako izorduak baitezpadakoak. Sentsibilizatzeko erleak ze importantzia den. Erraiteko ere badugula erle bat hemen, ez baita beti hori jakina. Eta behar dela eginarrak egin erle horien atxikitzeko lehenik berendako, erlendako, eta jenden osasunaindako ere, eta laturaindako, hala. Mementuan, biztanera, badira, aniz gauza mundian erlia beno importanto menturaz, baina horrek ere bere lekia badu. Denbora kambiatzen nahi baita, animaleko kambiamendia badira. Egun batez 30 grado dira, biamunian 10 gutio, eta lidiak parasten dira fitio, eta ez da lehen bezala iztia iten. Lehen denboran kasik okupatu gabe iten zen ez dia. Erlumeat atxemaitzen zen, eta hoi honen burian zanpez beti ezenko foina, baitzen lorea eta jo, etzen demora ora, oinfite kambiatzen hoai bezala. Egun batez animaliko berua biamunian hotzez. Ta hemen itxasun, kofoinak nola demontre egiten ote diren erakutsi dute ere. Bada ira frango gazte hor nahi utenak. Moda xarra gehilea dien puskat, sobera antzatia bila. Harteko, hola behar da transmitu besteke puska behar ba. Hola ertela eukote, guk ikusi baitu horiek ikusi utela behar ba. Ikusi eta menturaz jastatu ere bai. Baionako herriko etxeak ostatu jatetxe eta denden terrazentzat ezarritako lege berriak askoren haserrea piztu du. Herriko etxeak dio gehiegikeri asko ikusten dituela eta bere xedea mai kantitatea murriztea dela. Horren aintzinean askok kexa eta ulertezintasuna adierazi dute. Segur raiz, ez da jatetxe bat, ez da taberna bate, ados, holako ligu bateikin. Nun, nik ez dut ulertzen, zun herrik, ze badi erabazteko. Hola haimeste, pakastia guen terrazak, guen denak. Eta ber batetan, jaburtzia guen terrazak, eta jente gutiagoen errezibitzeko. Dut erran, Baionan gehiago eta jabo jente badugu, baina orain terrazak txikitu behar dire. Odin, ez dakit, zen nurek zer badin erabazteko, nik ez dut ulertzen hori. Beharri behin errapustu keren dit, mentuz, ikusiko dugu. Irizpide asko finkatu ditu Baionako herriko etxeak araudi berrian. Ostatu jatetxe dodendak izkin egiten badu soilik alde bat erabili dezake terrazarako. Kolore eta material batzuk baimenduak dira, beste batzuk ordea ez.
Ostalariek diote gaur egun jada dituzten kostuekin egoera etzaiela erraza egiten, eta horrelako araudiek ez dutela laguntzen. Jatetxe batek egunko egunetan gehiago eta zaileago da diruen egitea. Elektrizitatea oso kaio da, gaza oso kaio da, agia, araina, denak kaio dira. Eta ukaiteko menu 15 euroentzat, nahi dut erran jatetxeak behar du lan asko egin. Zaila da. Mena horako legi batekin, nahi du erran, jatetxe zonbaitek galtzen dire 40 lekro. 40 hamar, nahi du erran, jente hoiek nula ahaldire gehiago erabazten, nula ahaldie developatzen nahi dut erran beren afea. Taberna txikientzat horrelako araudiei aurre egitea ezinezkoa da. Le franchise egiten dugu bezala, ze gros grupe hoik heltzen dielaik, hoiek futitzen dira, badakizu, lehen sozial eta hola, hoiek futitzen dira, diruan nahi dire egin. Ze serbitzatzen dien futitzen dira, nurentzat futitzen dira, diruan nahi dire egin. Gu eskualunak, gu Baionako komerzantak izatzen dugu kartiereko jentearentzat lehenik primera aitzeko, guren langileak leku goxu batenuk haiteko, nahi baduzu, serbutsatu, agihuna, arainhuna, ongi pagatu zure langileak, holako legu bateikin ez duke habu posible. Baionako ostatu jatetxe eta dendek 3 hilabete dituzte irizpide berriak errespetatzeko. Jose Antonio Agirre Euskadiko lehen lehendakaria 1960ko martxoaren 22an hil zen Parisen erbestean duela 65 urte. Frankismoaren gatik ezin izan zuen etxera itzuli, eta hil ondoren, egun batzuk geroago, Donibane Loizunen ehortzi zuten. Geroztik, bertan dago bere hilobia eta bertan daude ere bere alarguna eta 3 seme alabak. Jose Antonio Agirre lehendakaria hil zela 65 urte betetzen direla eta igande untan, meza eta omenaldia egin diote Donibane Loizunen. Gure lehen lehendakaria izan baita, 1956an, autonomiko estatutua lortu duelarik Euskadik Madridgo parlamentuan, eta ere hemen bizitu da, gazte zelarik, eta partikularski bere familia gurasoak, anaiak, arrebak, eta hemen ehortzia da. Ordan betikotz dugu gurekin lehendakaria Donibane Loizunen. Omenaldian parte hartzaileen artean lehen lehendakariaren seme baten emaztea eta beren alaba gaur egun Getxoko auzapeza da. Esanguratsua da, azken finean oroitzapen asko, aurten 65 urte eta gainera ikusita Europar batasunean dauden mugimendu guztiak eta baita munduan zehar, nik uste dut oraindik eta garrantzitsuagoa da eta esanguratsuagoa da urte betetzea hau, ez? Eta familian beti ospatu izan dugu, errespetua handiz, azken finean gauza asko irakatsi dizkigu, pentsamolde bat, herriari maitasuna, herriari errespetua, eta hori bihotzean izan da jarraitzen dugu ospatzen. Eta nik uste dut bere irudia eta baita bere pentsamoldea eta garai hartan egin zutena balorean jarri behar da, ez da ahaztu behar, jakin behar dugu nondik gatozen jakiteko nora nahi dugun joan. Mezatik lekora Jose Antonio Agirre lehen lehendakariaren ardaz nagusiak gogoratu dituzte Donibane Loizuneko hilegian bere hilobiaren ondoan. Batasunaren ideia, berak azkenean oso garai gatazkatxo izan zen, zalantzarik gabe eta jendea oso zatitua zegoen, gaur egun bidean goazen bezala, eta nik uste berak batasunaren garrantzi hori demostratu zuen ez guk ere hortik asko daukagula ikasteko, eta nola humanista batek badaukala bere herriaren egoera eta etorkizuna aldatzeko aukera. Beraz, nik uste badagoela esperantza mezu bat eta gero bere legatutik ere praktikan jartzeko hainbat arlo ditugula. Garrantzitsua da azkenan legatu, luzaroko legatu bat utzi zuelako, garrantzia izan zuena eta gaur egun ere ideia aurrerakoiak bezala hartuko liratekenak pixka bat bultzatu zituelako, eta alde batetik
mugako bi aldeak batzen gaituen pertsona bat delako, eta azkenean gaur egun hain beharrezkoa den balore demokratikoetan eta giza eskubideetan asko sakondu zuen abertzale bat izan zelako. Elduden igandean gisa bereko omenaldia eginen diote Algortan meza eta lore eskaintzarekin. Ikusentzuleak eta segitzeko gogoratu bihar emanaldi berezia eskainiko dugula Betarrameko eskandaluari buruz, baina mementoan hemen segitzen dugu, eletan, asteburuan udaberriko azoka ospatu dute eta hemendik gure agurra Baxe Nafarroatik izan untza eta bihar arte.